Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, maiztasun taudak egiteko maiztasun absolutua zer den ikusiko dugu. Maiztasun taudetan aurkitzen ditugu lehenengo bi elementuak ixa azpi eta ene azpi izango dira. Ixa azpi i ze izango da. Aldagaiak hartzen dituen badioak. Eta ene azpi maiztasun absolutua. Bai? Hau da, aldagaiaren badio bakoitzak gure datuetan zenbat aldiz agertzen den. Bai? Baina hau askoz ere errazagoa ikusiko duzue adibide batekin. Gure adibide honetan, galdetu diogu DBH-ko klase bati, aber zein izan den bere mate azterketaren azkenengo nota. Bai? Orduan, ikasle guztiek esan digute eta guk apuntatu egin ditugu datuak hemen. Nahazita daude, zenbaki guztiak, bai? Orduan, maiztasun taula bat eratzeko, egin behar dugun lehenengo gauza da, datu hauek antolatu, datu hauek ordenatu. Eta zein da biderik logikoena? Nota jartzea, bai, batetik 10 eta zenbatzea, zenbaketa bat egitea, bai, zenbatzea, zenbat ikasleek atera duen bat, zenbat ikasleek atera duen bi, bai? Orduan jartzen ditugu marratxoak eta gure zenbaketa eginda daukagu, bai? Orduan, hau, orain trasladatuko dugu gure maiztasun taulara, bai? Esan bezala, zutabe honetan jarriko duguna izango da aldagaiak hartzen dituen badioak. Zein da gure adibidean aldagaia? Nota, mate azterketaren nota, bai? Eta hartu ditzakeen badioak batetik 10. Beraz, hemen idatziko duguna zutabe honetan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10, bai? Eta maiztasun absolutua lehen definitu dugu, eta esan dugu, aldagai bakoitzaren badioa zenbatetan agertzen den gure datuetan. Bai? Hori da maiztasun absolutua. Orduan horren egin behar dugun gauza bakarra da, zenbaketa hau, zenbakietara pasatu, bai? Orduan, zenbatek atera dute bat? Bi ikaslek. Zenbatek 2? 4 ikasle. Zenbatek 3? Bai? Eta holan, hemen 7, amaitzen dugun arte. Bai? 3 pertsonak, 3 ikaslek atera dute 7, 5 ikaslek atera dute 8, 2 ikaslek 9, eta 4 ikaslek 10. Bai? Hauek dira gure maiztasun absolutuak. Errez, ezta? Hau ez izan da guztia, gogoratu bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.